Askotan egiten dut amets, sarritan ez nagoela. Gogoko dut ez amets egitea. Nolabait, errealitate gordinari atea itxi eta bestelako mundu bat irudikatzeko une txiki bat da. Algoritmo fascista, machista, arrazista, cis-heteropatriarkal eta kapitalista kate motzean lotzeko modu bakarra da akaso. Nola irudikatzen ote zuten lehen militante feministek 2026a? Heldu bizkar bateko zama, bizkar berean bikoitz edo hirukoitz. Zaintzaile, zaindari, jagole, itzalpean, isilik eta itzalpean. Eta arrakalan arrakala, arraziala. Eutxi aizpa, elkarrekin gara. Ari gara, eta aria gara, eta euren burua privilegioak galtzeko arriskuan ikusi dutenak ere, oldartu egin dira, ezker eta eskuin, deseroso. Ametsak amets, utopiak distopia. Geldi, emakume eta gorputz disidente guztiei, izan gara, bagara eta izango gara. Heldu eskutik bagatoz. Lubakiak usteko garaia da. Ofentsiba gurea da. Feminista hori errealitatera bihurtzera goaz. Hainbatetan amestu dugun herri hori sustraitzera gatoz. Baina feminismo zuririk ez. Zuriturik ere ez. Gorputz eta lurralde oro askatu. Aske maitatu eta asko maitatu. Parez pare. Ez goi ez behe. Parez pare. Bizitzak bizi, egin bizigarri eta denon bizitoki. Zaindu, elkar zaindu. Irauli edertasuna eta egin irrintzi. Nia deseraiki gua eraikitzeko.